Bizkaiko Erromeria eguna aurkeztu dute gaur, urteroko zita bihurtzeko asmoz. Lehenengo edizioa Durangon antolatuko dute urriaren 4an egun osoko egitarau zabalarekin. Ez dago esan beharrik erromeriak gure kultura eta nortasunaren parte direla, eta urteek aurrera egin ahala, gizartea bera bezala, erromeriak ere aldatu egin direla. Txistu danbolin batetik, edo albokari bikote batetik, edo trikitilari batzuetatik, gaueko gazteentzako erromeria elektroniko eta formato handiagoetan amaituta ere, erromeriaren aurpegi guzti horrek bizi-bizirik mantentzen dira, ezta? Aberastasun hori guztia ikustarazteko antolatu dute Bizkaiko Erromeria eguna. Lehena urriaren 4an Durangon. 20 taldek baino gehiagok alaitasunez eta erritmoz beteko dabez Plateruena, Landako gunea, Ibaizabal parkea eta musika eskolako inguruak. Goizean gaztetxoentzako, haurrentzako dantzaldiak egongo dira, larrain dantza herrikoia, dantzazaleak direnentzako jauziak eta antzekoak dantzatzeko Aikoren dantza plaza ere izango da. Aspaldiko formatuak, baina oraindik ere bizirik daudenak ere entzun ahal izango dira. Eta egunak aurrera egin ahala, doinu berriago ekartuko dute kalea. Hainbat talde bizkaitarrek izango dute, gaur egun Euskal Herri osotik plazarik plaza aritzen diranak Gautegun, Altxaporru, Zazpizar. Erromeria eguna ibiltaria izango da eta urtez urte Bizkaiko eskualde ezberdinetara iritsiko da. Esta mañana se ha presentado Bizkaiko Erromeria Eguna, un día que quiere convertirse en una cita anual. La primera edición de este Día de la Romería se celebrará el 4 de octubre en Durango y además con un programa muy amplio. Es de sobra conocido que las romerías son parte de nuestra cultura e identidad y que con el paso del tiempo han ido cambiando. Txistu danbolin batetik, edo albokari bikote batetik, edo trikitilari batzuetatik, gaueko gazteentzako erromeria elektroniko eta formato handiagoetan amaituta ere, erromeriaren aurpegi guzti horrek bizi-bizirik mantentzen dira, ezta? Pero por suerte todas esas formas conviven y se podrán ver en Durango el 4 de octubre en Bizkaiko Erromeria Eguna. 20 taldek baino gehiagok alaitasunez eta erritmoz beteko dabez Plateruena, Landako gunea, Ibaizabal parkea eta musika eskolako inguruak. Ese día no será solo para dantzaris o músicos y los formatos de romería serán variados. Goizean gaztetxoentzako, haurrentzako dantzaldiak egongo dira, larrain dantza herrikoia, dantzazaleak direnentzako jauziak eta antzekoak dantzatzeko Aikoren dantza plaza ere izango da. Habrá romerías clásicas en formatos de dúo y habrá también romerías para jóvenes en formatos más amplios y electrónicos. Hainbat talde bizkaitarrek izango dute, gaur egun Euskal Herri osotik plazarik plaza aritzen diranak Gautegun, Altxaporru, Zazpizar. Bizkaiko Erromeria Eguna será itinerante y cada año recalará en una comarca del territorio.